milaka lagunek Gasteizko, Bilboko eta Donostiako kaleak hartu zituzten larun batean, aldarri batekin Osakidetza salba dezagun. Satxe, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek antolatu dituzte. Donostian esaterako manifestazioaren burua askatasunaren etorbidearen mutur batera heltzen ari zela oraindik manifestariak zeuden beste muturrean, hor benetan negoziatzeko borondatea duen mahai sektorial bat eskatu zioten Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eta salatu zuten Osakidetza desegiten ari dela. Gabon, sindikatuek antolatutako manifestazioak osasun publikoaren alde inoiz egindako jendetsuenak izan direla nabarmendu dute antolatzaileek Aiara Durreta. Satze, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek mobilizazioak egin dituzte larun bat honetan Osakidetza defendatzeko eta osasun publikoa desegitearen aurka. Bilbon, Donostia eta Gasteizen egin dituzte manifestazioak eta protesta arrakastatzuaren ondoren iragarri dute gainera Jaurlaritzak ez baldin badu gauzak aldatzeko konpromisurik erakusten horiekin jarraituko dutela. Sindikatuek gainera gogoratu dute osasun zerbitzu publikoaren egoera kaskarra dela Euskal Herritarren kezka nagusitako bat. Azken tartean okerrera egin duela nabaritzen dutelako. Era berean, gaitzetsi dute osasun publikoaren behin-behinekotasun tasa altua eta eskatu dute egonkortzea. Bestalde, Osakidetzako garbitzaileek astebeteko greba abiatu dute, 5 urte daramatzatelako hitzarmena berritu gabe eta adierazi dute negoziazioa erabat blokeatuta dagoela. Euren aldarrikapena, Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazioa printzipioan oinarrituta jara. Osakidetzako azpikontratutako garbiketa sektoreko langileek greba abiatu dute eta martxoaren 5 arte iraungo du grebaldiak. LAB, Comisiones Obreras, ESK eta UGT sindikatuek deitu dituzte langileak protestara. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak edukitzea da homologazio printzipioan oinarrituta. Bi urte daramatzate lan gatazka bideratzeko asmoz Osakidetzari bilerak eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzari implikazioare eskatu diote. Izan ere, egotzi diote Jaurlaritzari langileen gehiengoa gizonak diren sektoren negoziazioetan implikatzen dela, baina emakumeak gehiengoa direnean berriz bizkarra ematen diela. Ertzaintza Osakidetzako azpi kontratatutako langile garbitzaileen aurka oldartu da Gurutzetako ospitalean gaur. Osakidetzak azpi kontratatutako garbitzaileek astebeteko greba hasi dute astelen honetan, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta osasun zerbitzuko langileen lanbaldintzak homologatzea eskatzeko. Lehen egunean Gurutzetako ospitalean istiluak izan dira LAB sindikatuak jakitera eman duenez. Eta grebak izpide Bizkaiko etxe-etxeko laguntza sektoreak greba eguna du gaurkoa, LABek deituta. Kasu honetan, 7 urte baino gehiago daramatzate hitzarmenik gabe, gaur manifestazioa egin dute Aiara. Bizkaiko etxe-etxeko laguntza sektoreak greba eguna du eta goizean goizetik Bilbon elkartu dira LABek deituta. EITB-ko egoitzatik abiatuta manifestazio egin dute eta Bizkaiko Foru Aldundiaren jauregian amaitutzat eman dute protesta. Izan ere, 2015ean hasi zuten lan hitzarmena negoziatzen, baina beharginek salatu dutenez egun negoziazioa blokeatuta dago. Patronalak 1,6%-ko soldata igoera proposatu die beharginei, baina langileentzat hori ez da nahikoa. Egoera horrela, otzeleen 28ean eta martxoaren 8ean berriro greba eguna izango dute. Kaskan nahiko blokatuta dago, patronalaren partez ez dago ezer, baina jartzen dutena oso urrun dago, gure alderkepenetik, eta momentu honetan bai, nahiko blokeatuta eta ardura gu jartzen dugu ardura patronalaren gainean, baina bai udaletxetik o instituto publikoetan gainean. Ba, hau da azken finean, zerbitzu publiko egiten duten langileagok, zerbitzu publiko.
sindikatuek eta martxoak hiru elkarteak urrengo eguneko egitaraua aurkeztu dute. Martxoaren hiru izango da egun garrantzitsuena. Arratsaldeko 6etan omenaldia izango da eta 6:30etan manifestazioa martxoak hiru plazatik. Ostiralean gauean Karrika tabernan zenbait ekintza antolatu dituzte baita ere. Gasteizen antolatutako ekintzaz gain, Legazpin ere proiektatuko da martxoak hiruko dokumentala. Kalera aterako gara, bizi baldintzen suntziketaren aurka, luchando el presente para asegurar el futuro lelopean. 47 urte geroago, klase konsentziak ulertzen hasten ditu, batxarrak eta herri mugimenduak antolatzeko arrazi berberak indarrean jarraitzen dutela gaur egun ere. Kontzentzia horrek, berak gogorazten digu, langileari ez dituela ezer oparitu, eta lortu dugun guztia antolakuntzari eta borrokaria esker lortu dugu. Emakumeak gora da martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunerako aurtengo leloa, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aldarrikatu nahi dena da gizarteak emakume gehiago behar dituela erabaki postuetan eta hori lortzeko baldintzak garatu behar direla. Goiz honetan emakumeen nazioarteko eguneko erakunde arteko kanpainaren aurkezpena egin dute Gasteizen. Emakumeek lidergo postuetara, ardura postuetara, alegia, heltzeko dituzten zailtasunen aurrean ezin dugu gizarte bezala albo batera begiratu. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditugu eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dute. Emakumeek euren ahalmen guztia berdintasunean garatzeko aukera izan behar dute. Hau da, kanpaina honekin azaldu nahi izan deuna zera da. Gizarte berri horren alde lanean jarraitzen dugula eta jarraituko dugula. Eta eguraldiari dagokionez Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du eta hori dela eta eskura dauden elurrak kentzeko makina guztiak eta bestelako baliabideak martxan jartzeko prest egongo dira. Hiriburu garaienetan Gasteizen eta Iruñean zuritu egin du eta mara-mara egin du Arabako eta Nafarroako herri eta mendateetan. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak asteazkeneko 9 arte luzatu du elurragatik ezarritako abisu horia. Elur maila 100-400 metro inguruan geratuko baita. Ongietorriak gaueko albistegira, SATSE, ELA, LAB, SME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek manifestazioak egin dituzte larun bat honetan Osakidetza defendatzeko eta osasun publikoa desegitearen aurka. Bilbo, Donostia eta Gasteizen egin dituzte protestak eta protesta arrakastatzuen ondoren mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute Eusko Jaurlaritzak ez badu gauzak aldatzen. Telatzen ari dira Osakidetza, eta hau ez da gertatzen den gauza bat azkeneko 2-3 urtetan. Eta geota ahulago dauka osasun sistema publikoa, eta indartzen joaten dira osasun sistema pribatuak. Politikan gertatzen den gauza txarrena da gobernatzen dutenek bere herriaren interesengandik alde egiten dutenean eta bere beharrak asetzen ez dituztenean. Gainbera agerikoa dela,
konponbideak behar ditugula, eta esan bezala horretarako borondate politikoa behar dela, ze dirua egon badago. Naiz eta osasun sailak ukatzen du, Eusko Gizarteak nabaritzen da zerbitzuaren galera eta langileen egoera. Murrizketak langileen erosalmena ez bermatzea edota langileen lanbaldintzak okertzea. Guzti hori salatzeko momentua da eta osasun sistema publikoaren alde kalean jarraituko dugu. Osakidetzako langileek greba abiatu dute, garbiketa zerbitzuan 5 urte daramatzate lan hitzarmenik gabe. Aiara Durretak azalduko digu. Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Ba bueno, Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti hoiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu ba homologazio printzipio hori lortu zana, ba aportu dala, ez? 5 urte daramatzate lan itunbarik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. Bi urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina azaratu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin LAB, UGT, Comisión Obreras eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27-tik martxoaren 5-era. Honetan inplikatuta daude hiru herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Ba, bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 300, 3000 langileen artean. Eta Nafarroako gobernuak ezarritako murrizketen ondorioz, LGTBIQ+ komunitateari ematen zaion arreta zerbitzua mugatu beharko dela salatu dute 100 hiritarrek larun batean Iruñean aurrera eraman den manifestazioan. 43.000 euroko murrizketa hiru langileren kaleratzea, zerbitzuaren zentralizazioa Iruñean eta proiektu berri baten falta, horiek dira Katalingorri elkarteak salatu dituen murrizketa nagusiak. Orain arte Katalingunek egiten zuen lana zen Nafarro osoan sensibilizazioa, herriz herri, udaletxeekin, kultur eragileekin, kulturretxeekin, eskolekin lan bat egiten zuen eta bueno, hori dena bertan bera geratu da. Orain argi dugu hau izan dela zuek egin duen maniobra bat, Katalingorrik orain arte egin duen lana berenganatzeko. Ez dugu beste zentzurik hartzen, ez dugu lertzen zergatik ez duen hitz egin nahi, kolektiboarekin, ez dugu lertzen zergatik ez duten hitz egin nahi Katalinguneko profesionalekin, eta zergatik ez duten kolektiboarekin kontatzen, proiektu berri bat egin nahi badute, proiektu bat, proiektu hori denen artean partekatzeko eta eraikitzeko. Orduan, baia kaleratuak izan gera hiru lankide eta beste lau lankideak ari dira momentu honetan antolatzen. Iruñean zerbitzua zentralizatzea suposatzen du Nafarroko landeremua bilutsik ustea. Hemen ematea bakarrikan suposatzen du izugarrizko atzera pauso bat.
Eusko Jaurlaritzak, Eudelek, hiru hiriburuetako erakundeek eta Emakundek elkarrekin aurkeztu dute aurtengo martxoak 8-rako kanpaina. Elkarrekin lan egin dute aurtengo kanpaina aurrera eramateko. Emakumeak gora lelopean webune bat sortu dute. Gisa ezin dugu beste aldera begiratzen jarraitu. Egitura aldaketak behar ditugu emakumeok lidergo pozizioetara heltzeko ditugun zailtasunekin amaitzeko. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditu. Eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dugu. Horretarako gure armen guztia berdintasunean garatzeko aukera emango digun gizarte bat eraiki behar dugu. Emakumeak gora egiteko aurkitzen dituzten oztopoak gainditu behar ditugula aldarrikatzen du kanpaina honek. Baina honekin batera baita ere pedagogia pixka bat ere egin nahi izan dugu. Nolabait ez genuen geratu nahi lelo batean bakarrik. Horregatik kanpaina honi gehitu zaio webgune berezi bat emakumeak gora.eus. Eta honetan saiatu gara azaltzen. Nolabait zeintzuk diren emakumeek lidergo eta erabaki postuetara heltzeko dituzten zailtasunetako batzuk. Eta Nafarroan aurre eskoletan ratioak jaisteko eskaera atera du berriz ere kalera 0-3 plataformak. Nafarroako 49 aurre eskola publikoetako langile eta familiak bildu dira asteburuan Nafarroako gobernuari ratio jaitsiera exigitzeko eta 0-3 zikloak jasaten jarraitzen duen prekarietatea salatzeko. Gaurko elkarretaratzea plataformak dituen helburuak berriro aldarrikatzera datoz, ez? Nolabait iaz hasi ginuen borroka honetan soldateta hitz egiten genuen eta ratioen jaitsieraren beharraz eta bueno nolabait soldata umilaziotik atera garen arren, ez? Ez dago inon jasoa nola eguneratu behar diren soldata taula hoiek, ez dago inon jasoa aintzinokotasuna, ez dela kobratzen Nafarroako erdian baino gehiago. Eta bueno, ikusten dugu hor konpromiso politikoa behar dela soldaten asunto hau gauzatu alizateko, ez, edo duintzeko. Eta aldi berean ratioen jaitsiera, ez, badago akordio politiko bat gobernua eta EH Bildu Nafarroaren artean jasotzen duena Europako ratioetarantz aurrera pausuak eman behar direla, baina ez dago inolako egutegiratzerik gai honekin, ez? Hortaz, bestetan bezala hau 5. akordioa da, aurreko 4 ere hau jasotzen zen eta ikusten ari gara baliteke bertan bera gelditzea hau ere, ez, indargabetuta gelditzea aldarrikapen hau, ez. Orduan, ezinbestean iruditzen zaigu garrantzitsua dela berriro kalean egotea eta ari gehiago hauteskundeak gertu daudenean, haien programetan sar dezaten ratioaren jeitsieraren elementu hau, ez, edo guretzako gakoa den puntu hau, ez, aldarrikapen hau. Eta gai zaldatuta, Poloniako auzitegi batek Pablo Gonzalezen atxiloaldia 3 hilabetez luzatzea erabaki du. Oraingoz gutxienez maiatzaren 24 arte jarraituko du preso euskal kazetariak. Poloniako justiziak Gonzalez preso arriskutsutzat jotzen du. Beraz Gonzalezek eskuburdinak eraman behar ditu une oro eta ezin da bere zeldatik atera.
Terrorismoaren aurkako Frantziako fiskaltzak Parisko zigor auzitegira bidali nahi du Lusoko operazioari lotutako auzia eta Jan Noel Etxebarri eta Beatriz Moll auzipetzeko eskatu du etarekin lotuta armak edukitzea eta garraiatzea leporatuta ahatik Estefan Etxegarai epaiketatik kanpo uzteko eskatu du. Eskaera onartezina dela salatu dute bakegileek, ohar batean Lusoko ekintza Euskal Herriko gatazkaren konponbide prozesuan mugarri bat izan zela azpimarratuta. Eta ipar Euskal Herritik mugitu gabe Parisek ondoko egunetan erantzun bat emango duela ziurtatu du Bordeleko errektoreak Mauleko Herriko Etxean eta Baionako Paul Bert Elizeoan izandako gatazka. Seaskak protesta antolatu du eta Jean René Etxegaraik errektoreari esan dio Seaskakoen aldarrikapena babesten duela. Ah, parfait. Je crois pouvoir dire qu'elle devrait intervenir dans les tout prochains jours. Et donc, voilà, je ne dis pas dans quel sens elle est, mais je pense que voilà, vous aurez une réponse très, très, très rapide. Et donc, j'entends et je comprends que vous, parce que je me déplace dans le Pays Basque, vous veniez me le dire. Et donc, je le reçois bien comme ça et je le transmettrai également. Eta gai zaldatuta berriz ere Euskal Herria Bizirik plataforma sortu dute landa eremuaren defentsan maiatzaren 20an manifestazioa deitu du Euskal Herria Bizirik plataforma Gasteizen egin nahi diren trenbide proiektu eta azpiegiturak zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta horiei dagozkien banaketa lineak erraustegiak negutegi industrialak eta animaliak hasteko ustiapen intentsiboko fabrikak ingurunearentzat arriskutsuak direla iritzita. Euskal Herria Bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkin banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak azteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan daude proiektuak edo laster gauzatzekoak girelako. Euskal Herria Bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltari gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria Bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori ala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute, energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika, pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Gaiaren inguruan gehiago jakiteko pantailaren bestaldean Roberto Durana daukagu Gabon. Gabon, ze moduz. Euskal Herria Bizirik plataformaren sorkuntza hainbat eragile ekologistek osatzen duzu, eh? Zein da zehazki plataformaren helburua? Bueno, bi gauzak, alde batetik Roberto Ruiz Arkaute ez Durana naiz eta bestaldetik nik uste dute argi utzi behar dela ez dago inungo intentziorik plataforma bat eraikitzeko edo beste
struktura da antolakuntza egitea, ez? Guk antolatu gara saren bezala eta gure intentzioa da ekimen zabal bat eraikitzea eta hortarako bildu gara bi momentutan, hemen bat Gasteizen eta beste bat Ziorrian, eta nahi gendun sakabanatuta daren talde desberdinak Euskal Herrian nolabait deitzia mobilizazio egun hortarako bateratzeko, ez? Baina ez daukago inungo intentsiorik hori plataforma berri bat edo beste partido bat edo ezer berririk egin, ez? Dinorik oso importantia dela hori, ze ekimen zabal honetatik mantendu nahi dugu taldeen independentzia eta autonomia eta nolabait harremanak guztioen artean batu, ez? Hobetu ulertzeko ze pasatzen ari den azken urtetan politika ekozida honekin eta nola egin leike horren kontra aurre, ez? Eta nola gehiago gure artean jakin ze pasatzen ari beste esparrutan. Saiesteko pitxin bate batzutan gelditzen gara gure inguruan, gure esparrutan eta perspektiba galtzen dugu nolabait, ez? Jakina da azken aldian, ez? Proiektu eolikoak aurrera doazela Euskal Herriko hainbat eta hainbat puntutan, HTaren ere obrak berdin, zer esana ematen dute, nolako eragina edo kalteak sortzen dituzte ingurunean? Bueno, segun ze proiektu mota dien, kalteak ingurumenean nabarmendare, ez? Adibidez, zentrale eolikotan, alboko azpigiturak behar dituzten horren beste porratona eta errepideak edo tunelak edo goi mailako torreak, hori dena dakartzen proiektuak azkenean inguruak pairatzen duenez. Gero, segun beste proiektu daren, adibidez fotovoltaikoak bebai, kasu horretan pairatzen diene lur zelaiak, azkenean galtzen da bere oingo erabilera, ez? Azken finean, adibidez araban erabiltzen diene batez ere nekazaritzarako, eta nekazaritzak soportatzen duen edo pairatzen duen presiñoa asko zondiga izango dala, ez? Baina ez da bakarrik ingurumen ikuspuntutik, ez? Gizarte aldian bebai, haustura sortzen die, errixetan, gero ereduak aldatzen die, orduan nik usteote eraso handi honen aurrian, ez da bakarrik ikusi behar den ingurumen kaltiak, ez? Gizarten aldetik bebai, nabarmendare. Talde politikoen aldetik, erantzunen bat jaso alduzue gai honen inguruan? Bueno, ez dugu jaso eta ez dugu espero oraingoz, ez? Azken finean, gure helburua da, atxikimendua lortzea, gizarte zabalian eta hortara bilatuko dugu, ez? Azken finean, politikariak daukate bere tempus eta bere programak eta bere estiloa bebai, ez? Eta gu, ez gare horretan, nahi dugun gizarte mobilizatzea, eta horretan gare, nahi uste dute gizarteak ikusi behar duela indarra dagoela, lehen izan dugun bezala politika ekozida horren aurrean irakutzi behar dugula, ez garela ados, eta ez garela gutxi, ez? Hori da, gizartea mobilizatzeko esan bezala, dinamika horren buruan, manifestazio garrantzitsua egingo duzue Gasteizen, maiatzaren 20an, zer da zehazki, egun horretatik espero duzuena? Bueno, zuk esan duzun bezala, mobilizazio handi izatea, manifestazio nazionala, deialdia hortarako egin dugu, ez? Ekimenen honetan parte hartzen dugun taldiak, bai Nafarrotik, Bizkaitik, Gipuzkoatik, Arabatik eta aldan nienean, bai Iparraldetik bai parte hartuko dugu. Eta orduan, nahi dugun jende asko etortzia eta hortik aurrera pitxin bat bai jendeak ikustia zein darra dagoen eta
kasu honetan bai politikariek ikusteko, ba, ezin da bela erabakiak hartu gezerteri gabe, ez? Jendiaren nahiak eta kezkak kontuan hartu gabe, ez? Bueno, ba, gertutik jarraituko ditugu ematen dituzuen pauso guztiak. Mila esker gurekin egoteagatik. Vale, zuei, eskerrik asko. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere hidrogeno berdea ekoizteko planta bat eraikiko dute Zangozan. 87 milioi euroko kostua izango du eta behin instalazioa eraikita urtean, 3.880 tona hidrogeno berde ekoitziko dira bertan. Nafarroako Maria Txibite lehendakariak Zangozan hidrogeno berdea ekoizteko planta bat eraikitzeko Acciona Energia eta Plug Power proiektuaren foru interesaren deklarazioa iragarri du. Es responsabilidad del gobierno intentar dar a las empresas de Navarra ayudas o mecanismos para que puedan reducir el consumo que tienen en energías no renovables. Berriz ere, energia berriztagarriaren aurrean Nafarroak lehentasuna hartzen du, erreferenteak izango gara. Foru erkidegoaren esanetan karbono biologiko gutxiko ekonomia berritzailea izango da, 87 milioi euroko inbertsioarekin. Proiektu bat, 85 milioi euroko inbertsioa ja adostuta dago. Proiektu honek Zangoza berrikuntzaren mapan jarriko du, eta lehendakariaren arabera eskualdeko ekosistema industrialari energia garbia emango dio, bertan energia asko kontsumitzen duten enpresak baitaude. Halaber gogoratu du gobernuak konpromisoa duela erregai fosilekiko menpekotasuna murrizteko Nafarroako enpresei irtenbide bideragarriak eskaintzeko. Horren aurrean hidrogeno berde irtenbidetzat hartu dute. Hain justu hidrogeno berdea ekoizteko lehenengo planta izango da foru komunitatean. Eta behin instalazio eraikita urtean 3.880 tona hidrogeno berde ekoitziko dira bertan. Eta horien 180 inguru zonako energia kontsumo handiko industria nagusen kontsumorako bideratu nahi dira. Tartean paper fabrika, beiratea, siderurgia, elikagaigintza edo automobilgintza, baita Plug Powereko bezerentzat ere materialak manipulatzeko energia geldikorrerako edo errepideko mugikortasun aplikazioetarako. Gainerako 110 berriz garraioaren sektorera bideratuko da, kokapen berean hidrogenera bat instalatuta. Gai zaldatuta berriz ere sindikatuek eta martxoak hiru elkarteak urrengo eguneko egitaraua aurkeztuko dute. Arratsaldeko 6etan omenaldia izango da eta 6:30etan manifestazioa martxoak hiru plazatik. Ostiralean berriz gauean karrika tabernan zenbait ekintza antolatu dituzte baita ere. Kalera aterako gara, bizi baldintzen suntziketaren aurka, luchando el presente para asegurar el futuro lelopean. 47 urte geroago, klase konsentziak ulertzen hasten ditu, batxarrak eta herri mugimenduak antolatzeko arrazi berberak indarrean jarraitzen dutela gaur egun ere. Kontzentzia horrek, berako garazten digu, langileari ez dituela ezer oparitu, eta lortu dugun guztia antolakuntzari eta borrokari esker lortu dugula. EH Bilduk Iruñean ospatuko du berriz ere aberri eguna apirilaren 9an. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu du eta gaur aurkeztu dute Bakartxo Ruiz eta Unai Urruzuno EH Bilduko bozeramaileek. We'll be right back.
bezala ezinbestekoa iruditzen zaigu herri honen erabaki ahalmena erdigunean jarri eta amesten dugun Euskal Errepublika erdietsi bitartean herri honen burujabetza politiko eta materialaren aldeko borrokak esartzea eta horien aldarrikapena ere egitea premiazkoa jotzen dugu. Nazio gisa, desagertarazi nahi izan gaituzenak. Baina zure lortu, hemen gaude, bostegun urte berandu dago, hemen gaude. Eta hemen gaude eta gehiago gara, eta gero eta gehiago izako gara. Izino gehiago data, hakin dienen. Euskal presoekiko elkartasun ekintzek plaza hartzen jarraitzen dute eta horretan lasterbidean euskal presoen eskubideen aldeko lasterketak baditu eguna eta lekua ekainaren 3an egingo dute 17 Bilbona. Pausoa ekarri dezake, pausoa. Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatzen du Euskal Herriak Kapitalari Planto plataformak eta zentro publikoa sortzeko ez legezko proposamena eztabaidatu zen pasaden ostegunean Eusko Legebiltzarrean, baina ez du beharbesteko babesik izan aurrera ateratzeko egitasmoak Kapitalari Plantoren proposamena du oinarri, baina EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek aurkezten dute modu bateratuan. Ikus dezagun sakonean. Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatzen du Euskal Herriak Kapitalari Plantok. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Zentroen eginkizuna, euskal enpresa transnazionalen atzerriko jarduerak eta inpaktuak arautzea eta haiei buruzko kontuak eskatzea izango liateke. Kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek hirugarren herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpe edo fiskalizazio publiko sozial baten pean kokatzea, ezta? Lehentasun politikoa duen gaia deritzo Kapitalari Plantok, izan ere krisi garaian enpresa handiek protagonismo handia hartu dute. Azken batean korporazioen interesak giza eskubideen gainetik jartzen dituzte. Izan ere, enpresa transnazionalek askoteriko inpaktuak eragiten dituzte, ekologikoak, lanbaldintzen gainekoak, ekonomikoak, kulturalak eta abar luze bat. Hala, enpresek nazioarteko giza eskubideen esparrua betetzeko gune estrategikoa eskatzen du plataformak. Gaur egungo testu inguruan, larritasun hau areagotzen ari dela, batez ere, kapitalismoaren egiturazko krisialdiak eragiten ari den joera eta batetik kapitalismoaren errentagarritasun krisialdia, jada 2008-tik ona zen izan zaiola aterabide bat eman kapitalaren ikuspuntu edo interesengatik eta bestetik larrialdi klimatikoa, larrialdi ekologikoa eta krisi energetikoa, ezta? Testuinguru horretan transizio ekologiko, ekonomiko eta sozial bat gauzatzea eta bideratzea ikuspuntu demokratiko batetik baita ere barneratzen du enpresa transnazionalaren fiskalizazio behar hori, ezta? Eta hor kokatzen dugu zentroaren nolasan pertinentzi estrategikoa edo. Joera sistematikoa dela salatu du plataformak eta ohartarazi du gainera geroz eta indar politiko eta aurrekontu handiagoak dituztela euskal enpresen nazioartekotzea sustatzeko estrategiek, politikek eta tresnek.
politikak, eta hor baditugu hainbat hainbat tresna, hainbat politika publiko, ezta? Baditugu diru laguntza programa desberdinak, gero eta sektorializatuagoak, baditugu diplomazia korporatiboa deitzen den hori edo diplomazia ekonomikoa deitzen den hori bezalako tresnak, ba bidai instituzional politiko empresarialak enpresen bueno, ba, kokapena hobetzeko beste merkatu batzuetan eta bar. Hauek, bueno, garrantzi handia edo garrantzi hasi joan den garrantzi izan dute pasaden hamarkadatik ona Euskal Autonomi Erkidegoan, ezta? Inkluso hori gertatzen ari da orain non arlo esparru globalean hitz egiten ari den halako desglobalizazio tendentzi hasten ari den tendentzi bateta, ezta? Baina gurean mantentzen da ba nazioartekotze, enpresa nazioartekotzearen aldeko sustapen publiko argi eta estrategiko hori, ezta? Da lehiakortasunari espazio oso ematen zaio eta ez dago beste aldetik inolako kontrapesorik irizpide sozial eta bueno, ez kompetitiboengatik, ezta? Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ez dago egitura publikorik tokiko enpresek atzerrian jokatzen dutenean kontrolatzeko. Izan ere, egun ez dago informazio publiko eskuragarririk enpresa horiek giza eskubideen alorrean nazioartean duten eraginaz, biztakoa denarren sistematikoki urratzen direla eta oso aulak direla bete arazpena kontrolatzeko tresnak. Opakotasuna da ezaugarri enpresa transnazionalen jardueren ezaugarri egiturazko bat, ezta? Eta euskal enpresak noski ba ez dira joera global honen salbuespena eta hemen ere gertatzen da, ezta? Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro publikoa sortzeko eslegezko proposamena eztabaidatu da hirugarrenez Eusko Legebiltzarrean, baina ez du behar besteko babesik izan aurrera ateratzeko. Bozketan ere maitza honako izan da, 71 eman dugu botoa, 26 boto alde, 47 kontra, ez da onartu. Kaminuz elkarteak Gurpildun aulkian Euskal Herriko lehenengo itzuli antolatu du. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Kaminuz elkartea osatzen dute Antonio Gonzalezekin batera. Hirurek ekainaren 21 hasiko dute Euskal Herriko itzulia. Rubenen eta Jose Ignaziok Gurpildun aulkian egingo dute eta Antoniok lagunduko die bidaia horretan. Kaminuz elkartea irabazi asmorik gabeko Arabako elkartea da eta desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartasun proiektuak garatzea eta gaixotasun arraroak ikertzeko funtsak biltzea ditu helburu. Vital Fundazioarekin elkarteko kideak batu dira eta antolatu dute Euskal Herrian Gurpil aulki elektrikoan egingo den lehenengo itzulia. Bidaia ekainaren 21 hasiko da eta uztailaren 1 amaitzea aurreikusten dute. Gasteiztik abiatuko dira eta uztailaren 1 Andre Maria Zuriaren plazan amaituko dute. Deialdia egin dute egun horretarako, jendea bertara hurbiltzeko eta haiekin bidaiaren amaiera ospatzeko. 11 etapa izango dira eta gutxi gora bera egunero 50 kilometro zeharkatu nahi dituzte. Guztira 500 izango dira. Concienciar a las personas, transmitir positividad, porque para nosotros es muy importante, porque cuando te diagnostican una enfermedad de este tipo, os podéis imaginar que crees que tu vida se ha acabado, que tu mundo se ha reducido a nada, y bueno, y volver a vernos en estas situaciones y arrastrar a otra gente, pues es la leche, ¿no? Nos da mucha fuerza para continuar. Gasteiz, Urduña, Bilbo, Lekeitio, Zumaia eta Donostia besteak beste bizitatuko dituzte ibilbide horretan. Eta horrekin batera, maiatzaren 13 Gasteizen martza solidarioa egingo da Abetzukuko zubitik, 4 kilometroko ibilbidea izango da. Aurten bigarren edizioa antolatu dute eta espero dute 2022 lortu zituzten 600 inskripzioek gora egitea. La ciencia cura, la cura no está tan lejos como la gente piensa, lo único que hay que hacer es seguir investigando y la ciencia aparte de curar es muy cara también. Horrez gain ikastetzeetan hitzaldiak eskainiko dituzte, gazteak desgaitasun baten inguruan dauden egorei buruz hausnartzeko. Kaminuz elkarteak zeinbait proiektu aurrera eraman ditu. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Antonio Gonzalezekin batera osatzen dute. Lehenengo bi gaizotasun arraro bat dute, muskulo distrofia. Garatutako proiektuen artean, Donejakue bide frantzez egin zuten eta Los Monegros basoamortua zeharkatu zuten.
2022an ekintza aitzindaria egin zuten. Donejaku ebide mozarabiarra gurpil aulki elektrikoan egiten lehenak izan ziren munduan. Oraingoan Euskal Herriko itzulia izango da euren urrengo erronka. Eta kultura arloan, Sofia Oterok aktorerik onenaren zilarrezko hartza lortu du 20.000 espezies de abejasen egindako lanagatik. Zuen laguna naiz. Nien dator mine batera. Lagundu nahi dizuet bestek ez. Zer dezu. Zer dezu. Isiltasunea. I'd like to thank the technical team and the hairdressers, the makeup artists, and the director, producers, and thank you for this wonderful prize. Eta irati filma, zinema, aretoetara heldu da. Paul Urquijoren bigarren film luzea da eta 8. mendean giroturik dago. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun Kristiau Garbia izaiteko. Nor da? Lusa, haren gatik zenbaiteko reino dituzte zifesten LML paganoak. Bada haitzu losakon bato izanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan zine hasten. Bilboko Arte Ederren Museoko Guillermo Zuaznabar elkarrezketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Bilboko Arte Ederren Museoa eraberritzen ari dira eta Zuaznabarrek azpimarratu du hiritarrek museoa guztiz berrituta aurkituko dutela lanak amaitzean. Ondo doaz, egutegiaren arabera, betetzen ari dira epeak eta bere martxan. Ja. Esan dezakegu, obren hasiera izan daitekela oso fase luze baten bukaera. Nik uste dut, oztopo handinak o handienak gainditu direla. Prozesua izangoen dela 6 lehiaketaren antolaketarekin. Eta orduz geroztik hainbat eta hainbat faseak bete izan behar dira eta ja obra lanean edo lanak jende hiritarrak ikusten dutenean hori ja guretzako esan dezakegu modu batean ere prozesu luze horren bukaeran gaudela. Beraz albiste ona bada, ezta denboretan sartua izatea kontu ibilbide txo hau eta zerekin aurkituko gara behin prozesu hau amaituta. Ba, nik uste dut hiritarrok topatuko dugula museo guztiz berri bat. Museoa 100 baino gehiago ditu, osea ibilbide luzea egin du azken mendean eta izan ditu aldaketa desberdinak, eraikuntza zaharra diogun hori 45an egintzan, gerra ostean, gero beste handiketa bat egon zen, 70. hamarkadan. Eta museo berri honek, edo Foster eta Uriarte, Luis Mari Uriarteren proiektu berriak, bi eraikuntzak lotu egiten ditu, beti egon bien eraikuntza, aurreko eraikin horien artean ez zegoen alako erlazio on bat, hori konpontzen saiatu zen museoa
egungo zuzendariarekin, Miguel Zugazarekin, 2000 urtean, 2001 urtean, hobetu ziren musearen instalazioak, eta eraikin berriak edo proiektu handitze berri hau nik uste dut guztiz aldatuko duela musea onerako. Azken urtetako ibilbideari erreparatuta, Zuaz Navarrek azpimarratu du museoak aldaketa handia jasan zuela. 1982an udala, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza patronatuan sartu zirenean, eta nabarmendu du horrek gizartera ireki zuela museoa. Nik, edo, ez dakit hainbeste, nik baditu nire filiak eta nire fobiak, eta ez dut uste hau dela lekua hori azaltzeko. Baina bai, eta ni horretan ari naiz lanean gehien bat museoan, azpimarratu nahiko nuke museoa urteetan izan dala Bilboko arkitekturan edo Bilbon egingo zen arkitekturaren erakusleioa. Hau da, Guggenheimen lehiaketa edo metroaren lehiaketa edo artea eta arkitektura aldeko erlazio eta erakusketak Bilboko museoan egin ziren eta egin dira. Eta hor, izan du alako 80. hamarkadatik ia gaur arte, beti izan da museoa bai arkitekturari begira. Nik hor azpimarratuko nituzke, niretzako oso garrantzitsuak izan ziren bi erakusketa. Bata izan zen Smith Ibarra arkitektuaren erakusketa bat Maite Palizak antolatuta. Benetan hori Bilboko museoan ikusita niretzako edo nire hezkuntzan halako impacto handia izan zuen. Eta bigarrena Adolf Loos. Adolf Loos arkitekto austriarra, bienatarra, historikoki oso garrantzitsua dena, baina nik uste dut estatu mailan egin zen erakusketa bakarra egin zala. Eta bi erakusketa horiek benetan eraman ninduten nire hezkuntzan leku batzutara non nik ez nuen uste iritsiko nintzenik. Eta orduan alde hori bai arkitekturarekiko eta hiriarekiko begirada museoak erakusketen bitartez eman duen begirada hori nik uste dut oso garrantzitsua dela eta mesedegarria eta berreskuratzeko gogoarekin gaudela. Asteburuan egindako 40 minutu rock jaialdiaren antolatzaileak pozik agertu dira festivalak izandako erantzunarekin. Kontzertuetarako sarrera guztiak agortuta 8000 pertsona bildu ziren larun batean Landako gunean. Matxone garretxegi ezkero Malkoz bustiaz aitaren gutun Arkez ingo du berriz irakurri Zenbat da zenbat maite duguna Perro gehi minutu Milaka taupada Larun bat eta berriro bide Kamio Asteburuko kirol albisteak izan ditugu izpide Jon Hernandez kirol kazetariarekin. Hernandezek nabarmendu du
Osasunarentzat aste historikoa izan dela eta asteazkeneko partidara momentu oso onean ailegatzen dela azpimarratu du. Sevillaren aurka garaipena lortzeaz gain sekulako partida jokatu zuelako. Asteazkenean Atletiken aurka jokatuko du eta Hernandezek nabarmendu du nahiz eta Atletikek esperientzia handiagoa izan, oso momentu aproposean dagoela talde nafarra. Entzun dezagun. Tira, asteko futbolari helduko diogu Jon, izan ere, asteburuan besteak beste Osasunaren eta Atletiken partiduak ikusi ditugu. Osasunak garaipena lortu du Sevillaren aurka, Atletikek ordea Gironaren aurka galdu du bere atean bi gol sartuta. Orain, hurrengo asteazkenean, bi euskal talde hauek Atletikek eta Osasunak Errege Kopan erdifinaleko norgehiagoka jokatuko dute. Zer espero daiteke? Zenolako astea, bien txat, baina bereziki Osasunaren txat historikoa da, bakarrik behin lortu dute final kopa jokatu, 2005an izan zen, eta ailegatzen dira asteazkenezko partidutara momentu oso onean. Esan duzun moduan, atxo Sevillan garaipena lortu zuten, Asenolako partido, kriston partidoa jokatu zuten, bi eta hiru irabazte ostean, eta asteazkenean El Sadarren Athletic jasoko du. Ikusiko dugu zein nolako partidu izango du, Atletikek esperientzia gehiago du, beraz normalean favoritoa izan beharko luke, baina egia da Osasuna momentu aproposenean dago, eta bakarrik lehen partidu izango da, bigarrena hilabete batean gertatuko da, baina ala ere ikusiko dugu segurunago oso partidu ona izango dela. Adi ongo gara beraz aste askenea eta tartean pilotari errepatuko diogu, izan ere hor Iker Irribarria Aramarrak aspaldiko partidarik onena jokatu du bere Iruñeko agurrean eta Rezustarekin batera lortutako garaipenak erabakita utzi du play-offeko kanporaketak. Aspekoekin batera Laso Imazek jokatuko dute finalerritarako txartela ematen duen lehia hor eta tira ez iragan astean iragarri zuen Irribarriak berak pilota uzteko asmoa, nolakoa izan da bere azken partida hori? Bai, azken partida ofiziala izan da ere izan da bikote txapelketan zuk aipatu duzuna, baina egia esan da urrengo martxoaren lauan izango da bere azken partidua Donostin etxean eta ikusiko dugu, 26 urte ditu bakarrik, baina belaunan arazo handiak izan ditu fizikoki eta azkenean egoera horren ostean behartuta izan da erabaki hori hartzea. Bitan irabazi du manomanistan, batan bikoteko tituloa eta hitz egiten ari gara pelotari bat handi, pelotari bat eta zoritxarrez erabaki hori hartu izan behar du eta pilota utziko du. Tira ez, beraz, azken partia ez ofizial horren esperoan, bukatzeko txirrindularitzan, Peio Bilbao, UAE Turrean etapakako txirrindularitza lasterketan laugarrena izan da, azken etapan podiotik kanpo geratu da beraz, eta zer da hemen nabarmentzekoa? Bai, bere hasierako denboraldia ona izan da, aste honetan Emiratos Arabesen zenolako ondo egin duela, baina egia esan da azken etapan podiotik kanpo geratu da, azkenean Evenepoel eta bereziki Adam Yates oso ondo egin dute eta Peio Bilbao laugarren postuan izan da. Urte garrantzitsua urte honetan izango dela, dakizuenez Frantziako turrea Bilbotik aterako da uztailean eta Peio Bilbao antxe egongo da, Gernikako txirrindularia Barein taldearen punta de lanza bat da eta denboraldi oso polita. Eta eguraldiari dagokionez, asteazkenera arte luzatuko dute lurragatik ezarritako abisu horia Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Nafarroan aldiz, asteartean bukatuko da. Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Elurra kentzeko makina guztiak martxan jartzeko prest egongo dira. Gasteizen eta Iruñean zuritu egin du eta mara-mara egin du Arabako eta Nafarroako herri eta mendateetan. Ikus dezagun. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak
izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Irudi horiekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.